Udazkena iristen denean lurrak bere fruituak eskaintzen ditu. Hostoen artean intxaurrak heltzen dira, denboraren erritmoan. Intxaurra ez da presaz egiten den fruitua. Hazteko denbora behar du, heltzeko pazientzia eta lantzeko eskutrebeak. Mendetan zehar, intxaurra izan da elikagai, baliabide eta babes. Bere oskol gogorraren barruan, zaporea eta energia gordetzen ditu, eta horregatik izan da beti baloratua gure sukaldetan. Baina naturak ematen duenetik mahaira iritsi arte, bide luzea dago. Bilketa hasten denean lan isila dator ondoren. Lehortzea, sailkatzea, garbitzea, keinu errepikatuak baina zehatzak, frutu bakoitzak bere kalitatea galez dezan. Prozesu horretan, esperientziak eta arretak egiten dute aldea. Sesman, Nafarroako lurretan, Benitoren fabrikan intxaurrak errespetuz lantzen dira. Bertako ekoizleen lana eta urtetako jakintza uztartuz, naturak emandakoa bere onenean gordetzeko. Gaur, nola egiten da saioan, intxaur baten bidea ezagutuko dugu. Zesma herrian gaude, Zesma Nafarroako Goi Herriberako herri txikia da. Benito Palazioz nire aita da, eta 2003an ausarta izan zen eta erabaki zuen intxaurrondoak landatzea. Bera nekazaria izateaz gain garraiolaria ere bazen, eta Frantzia aldera, Katalunia aldera egiten zituen bidaietan, ikusten zituen intxaurrondoak ondo azitzen zirela, eta pentsatu zuen Zesmako baldintza klimatologikoak, testuingurua antzekoa zela, eta pentsatu zuen zergatik ez. Eta hor abiatu zen Benitoren abentura. Eta gaur egun, Benitoren marka duela 2 urte nik uste dut, sortu genuela, lehen Nueces Gourmet Navarra izan ginen, eta murgiltze horrekin nahi genuen beste bultzada bat ematea, ezta? Orduan proiektu polita izaten ari da, oraindik bukatu gabekoa. Ideiak ia egunero sortzen dira proiektu honetan. Ez da bakarrik nekazaritza lanean, zelaian egiten den lanetan, ezta? Intxaur bilketa, gero jarraipen osoa dauka, bera Jesus Mari da, eta prozesu osoaren gainean dago. Intxaurra jasotzetik, dendetara edo etxetara ailegatu arte. Zaintzen ditu prozesuaren detaile guztiak. Prozesu luzea da, zeren lehenengoz zuhaitzak landatzea, ez da. Eta fruitua eman arte, 6-8 urte bitarte pasatzen dira. Orduan horrek eskatzen du dirutza, inbertsio izugarria da. Ez da bakarrik zuhaitzak landatzea, zaindu behar dira iaia urteko hilabete guztietan. Podalanak egiten dira, baina gaixotasun bereziak dituzte intxaurrondoek. Orduan, hortan ere, tratamenduetan, ongarriak, garestiak izaten dira. Eta ordu asko zuhaitzari begira eta zaintzen, ezta? Eta gero baita ere, intxaurrak biltzeko eta prozesatzeko makinaria izugarria da. Hasiera batean behar da, zelaietan behar da, traktorea euritako batekin, traktorearekin mugitzen da zuhaitza, intxaurrak erortzen dira lurrera, eta badago beste makina bat, eskobatzeko balio duena, hartzen ditu lurreko intxaurrak. Egiten den azken pausoa, zelaietan da garbiketa, intxaurren garbiketa. Badaude garbigailu antzeko batzuk, eta zuhaitzan daudenean, badute oskol berde bat. Hori kentzen zaie. Hartzeko momentu egokia baldin bada, errez kentzen da, eta batzuk galtzen dute, erortzen dira lurrera oskol berde horiek, haie bakarrik, baina beste batzuetan itxatxeago daude, eta makinan garbigailu horiekin baditu hortz batzuk, eta kentzen ditu urarekin. Eta busti guztiak, remolkearekin, biltokira goaz, eta horazten da lehortzeko prozesua. Benitoren markapean Zesma eta Artajonako intxaurrak biltzen dira.
Orduan oso prozesu polita da hori, biltzen hasten garenean, urrian, finka hundietan eta zuhaitzak zaharragoak diren horietan, oso paisaia zoragarria da, eta lasaia, eta intxaurra hona ateratzen bada, ja ezin da gehiago eskatu, ezta? Behin intxaurrak garbiak garratzen ditugu erremolketan eta biltokira sartzeko atea hauxe da. Tolba honen bitartez, hemen ailegatzen dira erremolkean busti-bustiak. Erremolkeek badute atzeko atetxo bat irekitzen dena eta hortik erortzen dira intxaurrak. Hau martxan jarriz gero, igotzen da eta goraino ailegatzen direnean, beste atetxo baten bitartez, lehor gailuetara erortzen dira. Hartzen diren egun berean ailegatzen dira ona, bai. Eta gero ja, hemen egoten diren denbora, lehorrontziaren arabera desberdina izaten da. Haize beroz lehortzen dira intxaurrak eta zaila da egun kopuru zehatza ematea. Gauza da egon behar zarela daztatzen eta aurkitzen duzunean puntuan daudela, ateratzen dira lehorrontzietatik. Egun kopuru bat esateagatik, esango nuke 3-6 egun tartean egon daitezkela lehortzen. Arriskua da gehiegi lehortzea. Intxaurra gehiegi lehortzen bada, galtzen ditu guk lehentasuna ematen diegun ezaugarriak, ezta? Gu behar bada, freskotasun puntuarekin ateratzen ditugu hemendik, gero poltsa ontzietan jarraitzen du prozesua, haizerik gabe, jarraitzen du lehortzen. Eta guk nahiago dugu, hori pixka bat freskoago atera, eta ez pasatu lehor prozesuarekin, lehortzeko prozesuarekin. Lehorontzi bakoitzean, nik uste dut gutxi gora bera, 400 kilo sartuko direla. Hemen baditugu 16 lehorontzi, baina hauetaz gain, ikuditzakegu beste batzuk hemen, asko handiagoak. Hauetan ez dakit 800 kilo inguru sartzen diren, guztira 8.000 kilo, 8.000 Nik uste dut 80.000 kilo lehortzen ditugula, Artajona eta Zesmako intxaur artean. Hemen, ailegatzen da ezaugarri batzuekin. Zelaian, esan dudan bezala, zainketa asko behar dituzte. Ongarriak, tratamenduak, ura, ezetasuna kontrolatu, haize, ezaugarri, baldintza asko izaten dira kontuan, gero ailegatzen den intxaurra ona egoteko, ezta? Baina hemen bakarrik gelditzen da, lehortzeko denborak kontrolatzea, bai. Badaude termometro batzuk, esaten dizutena ezetasuna, baina gu gehiago fidatzen gara daztatzeaz, beste gauzetaz baino bai. Eta harrapatzen dugu, puntua.
Hurrengo pausoa izango zen hautaketa. Eta hautaketa prozesuan bi fase ezberdintzen ditugu. Lehenengoz, tamaina aldetik, ventiladoreak kanporatzen ditu pisua ematen ez dituzten intxaurrak, eta poltsa berezi batera ateratzen ditu. Eta pisua ematen dutenak, Big Bag honetara erortzen dira. Eta hurrengo pausoa izango zen tamainaz ezberdintzea. Kalibradoran sartzen dira intxaurrak, 3 poltsa jartzen ditugu azpian, eta horrela lortzen dugu banatzea txikiak, 28, 30 kalibrekoak direnak, 30, 32, eta hundiak 32 baino hundiagoak direnak. Intxaurrak bitan pasatzen ditugu, lehenengoak botatzen dira, bota hemen hondakin 0 dago, zeren jendeak eramaten ditu berogailuan sartzeko edo ongarria beste zelai batzuetan ongarri bezala, konposta egiteko. Orduan, bigarren bizitza ere ematen zaie, ezta, horiei. Eta ja bigarren txandan pasatzen direnak, horiek kraskatzen ditugu eta ateratzen da zuritua saltzeko. Berez, tamaina kalibreak ez daude arautuak, baina bai Reino Gourmet kalitatezko zigiluaren menpe gaudenez, bai hor erabaki dela 28 baino txikiagoa dena ez saltzea eta ezberdintzea komentatu ditudan tamainak, ez da, 28, 30, 30, 32 eta 32 baino hundiagoa. Hori da gehien saltzen dena. Txikiena batzutan sagardotegietan saltzen da ongi, eta bezero edo dendetan gehien ikusten dena da tamaina handikoa, 32 baino hundiagoa. Poltsa bakoitzak bere etiketa dauka, eta etiketan ikus dezakegu nongo intxaurra den, kasu honetan S dago jarrita, sesmako intxaurra da, data, noiz hartu zen, urriaren 12an hartu zen, eta tamaina, kalibrea, kasu honetan, ertaina da, txikia da, 28, 30 kalibrekoa da. Eta azkenik, hemen daukagu, zenbat aldiz pasaden hautatze prozesua. Kasu honetan, 2 aldiz pasada, orduan, prest egongo zen saltzeko. Bukatzear gaudeia, salmentarako prest daude intxaurra. Orduan hemen daukagu poltsetan sartzeko makina, enbasadora, eta bertan aukeratzen dugu ze tamainako nahi ditugu poltsetan sartu. Dauzkagunak dira 2 kilokoak, 5 kilokoak, 10 kilokoak edo 15 kilokoak. Behin poltsetan sartuta, ja salmentarako prest daude. Atzari gabe, bai, zuritua, ez da, bai intxaurrak eta bai almendrak ere. Makina hauekin egiten da prozesu hori, eta hemen, tolban sartzen dira oskolarekin, kraskatzen dira, hemen egon behar da pertsona bat, garbia dena, balio duena, erditik ateratzen da, baina batzutan zatiak kendu behar dira, orduan alboratzen ditugu, eta gero hemen berriro beste kriba bat sortzen da. Tamainaren arabera ontzi desberdin batean erortzen dira. Eta hortik ja utzunean ontziratuak tamaino desberdinetan saltzen ditugu.
gu pozik gaude egiten dugunarekin, eta uste dut hori nabaritzen dela eta jendeak eskertzen duela. Saiatzen gara bezeroen beharretara egokitzen. Batzutan etxetaraino eramaten ditugu eskaerak, online zerbitzua ere eskaintzen dugu. Gehien bat Euskal Herriko herrietara iristen dira gure intxaurrak, baina baita estatu mailan Kantabrian edo Madrilera, beste komunitate batzuetara ere. Oraindik sortzen ari gara aukera berriak eta gustatzen zaigu bezeroekin hitz egitea eta haiek behar dutenera erantzutea. Orduan saiatzen gara hori erantzun on bat ematen eta akordioetara iristen. Bezero mota askotara, komertzial handietara, makrokomertzioetara eta horiek zuzenean, horiekin ez gara zuzenean dendetara llegatzen, haiek egiten dute lan hori, bitartekaritza lan horiek, ez da? Baina gu zuzenean dendetara ere, esaten dizut, formatu guztiak erabiltzen ditugu lan ikuste dut. Eta baita ere pertsona batek deitzen digu, edo idazten digu, eta etxeraino eramaten diegu, edo bidaltzen diegu postaz. Azkeneko, duela 3 urte uste dut landu genituela almendrondoak, eta iaz jartu genituen batzuk, baina asko azkarragoa da fruitu ematen, asko azkarragoak dira almendrondoak, intxaurrondoak baino. Bai lortu dugula, salgai jartzeko kopuru polita, eta frogatzen ari gara, ontziak, motak, aurreko egunean frogatu genuen txigortea, eta oso arrakasta handia izan dute, orduan oso ongi saltzen dira, oso onak daude, baita ere. Markak esaten du, ezta? Benitori keinu bat egin nahi izan genion, bera izan zen ausarta, sortzailea, eta errekonozimentu bat merezi zuela pentsatu genuen, horregatik bere izena, Benitoren intxaurrak, eta txapela, ezta? Aitak beti txapela darama, neguan, eta horrela gelditu zitzaigun, pozik aukeratutako markarekin, eta berarentzat ere, uste dugu merezi duen errekonozimendua izan duela marka honekin. Biziak eta hilak egiten dute hau, biziak eta hilak eguna eta hau, biziak eta hilak egiten dute hau, biziak eta hilak eguna eta gau. Katilua beterik itxi dut atea. Intxaurraren zikloa, zerotik bukaerara. Eskatuko dizugun bakoitza da mairen iristean mimo handiz ireki eta dastatu. Dena da eza, denak gainezka, zugabe. Dena da utza, dena da dena, zugabe. Biziak eta hilak egiten dute hau, biziak eta hilak eguna eta lau. Urdi eta